Atxaldeko 6ak badia, atxalde ondenei, honekin martxoko osoko bilkurai emango jo basiera, bai? Ohikoa dan modu lehenengo puntuan daukagu aurreko osoko bilkuraren akta, ez da aktan inguruan zerbait aipatzeko edo bakoa zuen, ados aktakin, ontzat emango dugu orduan, bale? Bigarren ere bai, plenoro ekartzen dugun puntua da, dekretuen zerrenda, dekretuen berri ematea, 359 zenbakidun dekretutik 688 zenbakidun dekretura, zerrenda guztia pasa zaizue, pasa zaigu, badaukagu ere dekretu guztiak ikusteko aukera, ez dakit baten inguruan zalantzarik, galderarik edo zerbait badan, ez aurre ingo dugu, bale. Honekin, 3. puntua pasako gea, kreditu gaikuntza bat da, aurrekontuan egin beharreko aldaketa bat eta kreditu gaikuntza bat. Galarreta 06 eremua edo gaur egun zerrategiak eta autosuezia ondoko butano edo ditzen zaion eremuak osatzen du Galarreta 06. Gure arauetan badago horren garapena, egia garapen hau denbora asko luzatzen nahi dan kontu bat badala. Bere garaian Hernaniko udalak erabaki bat hartu zula eta eremu horren garapena kooperazioz egita, hau da, udalak hartzea garatzeko ardura edo, eta horregatik aurrekontuan aldaketa bat egin behar dugu, hori garatzen ari galako, aurrera dijoalako, eta 1.384.000 euroko gaikuntza bat egin behar dugu aurrekontuan. Honek ez du esan nahi udalak jarriko dunek diru hau, udalak egiten duna diru hau aurreratu, gero jabe guztiek bakoitzari dagokion proportzioan udalari bueltatzeko. Erabaki hau bada estrategiko, erabaki hau bada bere garaen udalak hartuzuna, eta nolabait ere Galarreta garapen ekonomikoaren eta enpleguaren garapenaren eremu bilakatzeko erabaki estrategiko bat bada, eta horregatik hartu zen bere garaian, eta pausak ematen nahi gea, eta horregatik beharrezkoa da aurrekontuan ere gaikuntza hau egita. Ez dait honen inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, ez, bozkatzera pasako gea ordun. Kreditu gaikuntza bidezko kreditu aldaketa egitearen aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Honekin urrengo puntura pasako gea, Hernaniko udalaren eta tokiko Ereñotzuko tokientitate txikiarekin batera lankidetza hitzarmen bat egitea, modu praktikoan aipatzeko Ereñotzuk bere plantillan edo lan pilaketatik edo 6 hilabeteko administrari figura bat edo baten beharra badauka, badakigu administrazio publikoan jardun osoko postuak ez diran horiek bete alizateko zailtasunak izaten diala, Ereñotzutik saiatu dia modu batera edo bestera bilatzen pertsona, baino zailtasunak ere badaude izan dituzte, orduan adostu deguna da Ereñotzuko toki entitate txikiarekin batera, gure HHZ-etako koordinatzailea dan figurak, jardun erdian 6 hilabetez Ereñotzun aritzea eta konpartitza, ez? Jardun erdia hemen Hernanin egita eta beste erdia Ereñotzun egita, ez? Erabaki hau ikusten dugu, efikazia, ekonomia eta efizientzia aldetik baliagarria dan eta praktikoena dan erabakia badala, modu hontan Ereñotzuk parte batean bere beharrak kubrituak izango ditu, udalak mantentzen du koordinatzailearen figura ukitzen, bere beharrak ere asetuak izango ditu, eta hortaz, esan bezala, efizientzia eta efikazia aldetik hitzarmen hau onartzea edo proposatzen dugu, ja bilartik aurrera, apirilean batetik aurrera indarrian jartzeko, eta HHZ-etako koordinatzailea ere jornada erdiz Ereñotzun lanean hasi ahal izateko. Ez da honen inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, ez, bozkatzera pasako ga ordun. Ereñotzuko toki entitate txikiaren lankidetza hitzarmenaren aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. Ez dakit rekorrera edo guazen, honekin azkeneko puntua guaz, 4 minutuko plenoa guaz, eskaera eta galderen puntua, ez dait eskaera eta galderarik baote dagon, ez dait publikotik eskaera eta galderarik edo badagon, ez? Uste honekin rekorra egin dola, 5 minutuetan, martxoko plenoa bukatu deu, batzuntzako udaberriko oporren aldia izango da, beste batzuntzako ez, izan edo ez, disfrutatu dezagula denok, eta apirilean elkar ikusiko du berriz.